Hola, buenos días, soy el doctor Fernando. Egunon, Fernando Corral doktorea naiz, eta Gurutzetako Unibertsitate Ospitaleko larrialdietako zerbitzuan lan egiten dut, Osakidetzan. Gaurkoan, bihotz biriketako geldialdi baten aurrean nola jokatu beharko genukeen ikusiko dugu. Egoera hau zorionez ez da oso ohikoa, baina argi dago hilala bizikoa izan daitekeela. Pertsona bat, zerraldo erorizkero, edo kalean edo gauden lekuan botata aurkitzen badugu, lehenengo eta behin beraren gana hurbildu behar dugu, beti ere eremua seguru mantentzen aleginduz. Erreanimatzailea zein laguntzera doazen pertsonak arriskuan jarri gabe. Trafiko istripuak izaten dira maiz. Horrelakoetan, motorra itzali egin behar da, segurtasun triangeluak jarri, eta posible bada, zauritutako pertsona bazterbidera eraman. Arriskurik ez dagoen eremura alegia. Bestetik, suteak ere nahiko ohikoak izaten dira. Kasu horietan, arriskurik gabe egin badezakegu, atera egingo dugu, bestela, suhiltzaileen zain egon behar, eta bar. Behin, balizko geldialdia izan duen pertsonarekin gaudela, lehenengo eta behin kontziente dagoen egiaztatzeko deituko diogu. Aizu, aizu! Eta sorbaldetatik astindu. Erantzunik eduki ezean, inguruan laguntzeko norbait dagoen galdetu, eta ondoren, arnasa hartzen ari den egiaztatu. Laguntza eskatzeko oihu egin ostean, ziurtatu biktima balizko geldialdia izan duen pertsona alegia, arnasa hartzen ari den edo ez. Horretarako, egin behar dugun lehenengo gauza da, mediku hon izkeran arnazbidea libre ustea. Zertan da hori? Arnazbidea zabaldu behar da mihiak ez oztopatzeko. Gerta daiteke pertsona bat normaltasunez arnazten egotea, baina mihiak airea sartzen trabatzea eta ematea arnaz gelditze bat izan dela. Horretarako, ipini esku bat biktimaren kopetan, eta bi hiru atzamarrez biktimaren kokotxa heldu eta igo. Behin arnazbidea libre utzita, biktimaren aurpegiaren gainean kokatuko gara ikusteko toraxa mugitzen den eta ahotik aire ateratzen den eta entzuten dugun. Hori guztia egiteko gehienez, 10 segundo emango dugu. Ondoren, egiaztatzen badugu edozein pertsonak arnazten duen bezala arnaza hartzen ez duela, larrialdietako zerbitzura deitu laguntzera etortzeko. Egiaztatutakoan pertsona ez dela normaltasunez arnasa hartzen ari, hauxe egingo dugu. Laguntzera etorritako pertsona bat bira deitzera joango da. Dakizuenez, bat bi zenbakia da larrialdietako telefonoa Europar Batasun osoan. Zenbaki hori markatzean, biktimaren egoera eta biktimen kopurua adieraziko beharko dituzu. Pertsona bati buruz ari bagara ere, biktima bat baino gehiago egon litezketa. Halaber, trafiko istripua izan den azaldu beharko duzu, eta bizkortzelanetan ari denak esperientzia edo ezagutzak dituen ala ez. Gogoan izan, bat bi zenbakira deitzen dugunean, geu izango garela deia eskegitzen azkenak. Larrialdietakoek behar bada, galderaren bat egin beharko diguteta. Bat bi zenbakira deitu ondoren, eta inguruan desfibriladore erdi automatiko bat egonezkero, pertsona berak hartuko du eta biktimaren gana itzuliko da berriro. Erreanimatzaileak, biktima laguntzen gelditu denak, egiaztatu beharko du biktimak ez duela normaltasunez arnazten. Hauxe egin beharko du. Toraxeko konpresioak egiten hasi. Hau da, esku azpiaz toraxa zanpatu, biktimaren bularraldea, bihotzaren funtzioa ordeztu nahian. Hori egiteko, biktimaren alboan kokatuko gara. Esku orpoa beste eskuarekin korapilatu bularraldearen erdialdean edo bularrezurraren beheko erdian. Besoa kondo luzatuta eta biktimarekiko perpendikularrean jarrita. Horrela, biktimaren bularra zanpatuko dugu
100-120 konpresioko maiztasunez, hots bi konpresio segundu bakoitzeko. Konpresioak egiten jarraituko dugu desfibriladorea ekarri arte. Bien bitartean, konpresioak egiten jarraituko dugu 100-120 minutu bakoitzeko. 112 zenbakira deitzera eta desa ekartzera joandakoa itzuli arte. Hasteko eta behin, pertsona horrek desfibriladorea biktimaren burualdean kokatu, piztu eta aurrerantzean desak emandako argibidei jarraitu. Desa, bihotz geldialdi bat lehengoratzeko aparatua da pertsonari bihotza gelditu zaionean. Horixe, erreanimatzaileak egiaztatu behar du, alegia, biktimak ez duela arnasa normaltasunez hartzen. Aparatua piztu ondoren, biktimari partxeak jartzeko eskatuko digu desfibriladoreak. Partxeak, biktimaren bularrean itxasten diren bi xafla dira. Partxean bertan agertzen da bere kokalekua, bata eskuin lepauztaiaren behealdean eta bestea ezkerreko bularraren ezkerraldean. A la izquierda de la mama izquierda. Vale. Una vez pegado los partxeak biktimaren bularraldean ipini ondoren desfibriladorera konektatuko ditugu. Desfibriladoreak berak adieraziko dio konpresioak egiten ari den pertsonari bizkortzea gelditzeko, BBBA egokia ote den aztertu eta deskarga bat egin behar den ala ez baloratzeko. Desfibriladoreak biktimaren gandik urruntzeko adierazten digunean, bularraldeko konpresioak egiteari utziko diogu. Bihotz maiztasuna berreskuratzeko biktimari deskarga bat ematea egokia ote den aztertuko du desfibriladoreak. Zenbait segundo emango ditu horrek. Ondoren, desfibriladoreak esango digu deskarga ematea egokia den ala ez. Deskarga gomendatuzkero, desfibriladorea kargatzen hasiko da. Energia metagailu modukoa denez, energia pilatu behar du. Desfibriladorea kargatu bitartean, bularraldean konpresioak egiten ari zen pertsonak, konpresioak egiten jarraitu beharko du, desfibriladorea kargatzen amaitu arte. Kargatuta dagoenean, horren abisua emango digu desfibriladoreak argi eta doinu seinaleen bidez. Une horretan, biktimaren gandik urrunduko gara. Konprobatuko dugu inor ez dagoela arekin kontaktuan, eta ingurukoei ohartaraziko diegu ez ukitzeko. Ondoren, deskarga emateko botoia sakatuko dugu. Desfibriladoreak deskarga ez ematea gomendatzen badigu, torakseko konpresioi ekingo diegu alik eta lasterren. Desfibriladoreak deskarga eman ondoren, edo gomendagarria ez dela adierazi ondoren, torakseko konpresioi ekingo diegu. Bularreko erdialdean lehen azaldu bezala. Así estaremos durante un periodo de 2 minutos. Bi minutu emango dugu horrela. Ez kezkatu denboraz. Desfibriladoreak berak adieraziko digu. 100-120 konpresio eragingo dugu minutuko, arik eta desfibriladoreak bizkortzearekin jarraitzeko esan arte. Bi minutuak igaro ondoren, desfibriladoreak berriro eskatuko digu biktimaren gandik urrundu eta konpresioak egiteari usteko. Pazientea berriro aztertuko du, desfibrilatzeko moduko erritmoa duen jakiteko. Alegia, pazienteari deskarga eman behar zaion ala ez erabakitzeko. Bi minutuko konpresio zikloekin jarraitu behar dugu, eta desfibriladoreak esango digu deskarga egokia den ala ez. Baliteke, biktima momentu batean esnatzea. Pertsona hori mugitzen dela, begiak ireki edo arnasa normaltasunez hartzen duela ikusten badugu, egiaztatu benetan arnastu edo kontziente dagoela, eta horrela bada, segurtasuneko alboko jarreran ipini. Segurtasuneko alboko jarreraren helburua da, biktimaren mihiak arnasbidea ez oztopatzea, arnasteari eutsi diezaion. Biktima ahoz gora etzanda jarriko dugu, alegia, aurpegia gora bizkarra lurrean bermatuta. Esku bat, biktimaren masailaren kontra eramango dugu, eta bestearekin haren hankari heldu eta tira egingo dugu gora.
Ondoren, albo batera giratuko dugu hartatzen ari garen pertsona. Biktimak bere kordera etortzen den seinalerik ematen ez badu, mugitu, begiak ireki edo normaltasunez arnasten hasi, torakseko masaje eta konpresioekin jarraituko dugu. Desfibriladoreak, bi minuturik behin, gelditzeko eskatuko digu pazientearen azterketa egin ahal izateko. Ondoren, deskarga egin behar den ala ez adieraziko digu. Sekuentzia horrekin jarraituko dugu, bat-bat bi larrialdietako taldea iritsi arte, aldez aurretik abisatu diegu. Gauden tokiraino bertaratu ondoren, emergentzia taldeak esango digu, egoera horietan adituak diren neurrian, nola jokatu behar dugun.